Berriro zinemaldia. Aukera polita pelikula morro bat ikusteko, ez da? Eta ondo informatuta, egon nahi balin baduzue, ez galdu Zurriolako butaka saioa bertan berriak, elkarrizketak, kritikak eta zinemaldiko saltsa guztiak. Ez galdu, benetan interesgarria. Zinemaldian Zurriolako butaka, euskal zineaz eta zineaz orokorrean informatu egoteko. Zinemaldian Zurriolako butaka begiratu. Zinemaldian Zurriolako butaka ikusi. Zinemaldian ikusi Zurriolako butaka. Iritsi da zinemaldia, iritsi da Zurriolako butaka, favorez, ikusi zazue. Zinemaldian Zurriolako butaka ikusi. Zinemaldian Zurriolako butaka neseri eta Zurriolako butaka ikusi. Zinemaldian Zurriolako butaka.